Saio hau Lesakako udalak babesten du. Ongi etorri Lesakako udazkeneko ferita, esan bezala gaurkoan hemen izan behar ginen, eta babertze ikusten gaurkoan. Bueno, Lesakako azindan feritako epaile izan behar duen batekin gaude. Bera komentatu diu, ere bai behipirenaikoak dauzkela eta ebai seitzeko, ez? Bai, ni dauzkete behipirenaikoak gaztaingoa da. Eta pixke, hemengoa daza mantentzeko, behipirenaikoa eta hemengo laudeak zaintzeko tola, da nahikoa daza egokia, ez? Eta, hemen tozenga epaile nite beste lagun bat, Joseba, Erizondotik, eta badugu ja irugarren lagoden urtea. Eta pixka hemen daude sekzioak dire araiko behiak, esne behiak, behi pireneikoak, aldiak, burubeltz, burugordi, laude behodak, zaldiak, ponik eta azpikoak, monturakoak edo ditzen dienak, ez? Eta lan handiek hartzen du epaile izatea edo ze? Lanea, lana behizu bizet ikusi eta azkenan denen guztua zaila ditea. Bada unitazien da eta sari gutizko, ez? Beti eta itzenga bodokatzen, sari gehiago jazteko. Baina, sehatzen gara, bezen ongi egitera, ez? Denen guztua ez ditzen, baina, gu jarri dakute eta gu geren guztien beharko du. Badaki alik eta hoekin inen duzuela, zure izaunek zatealako. Eta, hortaz gaire zerbait inen duzu gaurko egunen, ez? Bai, gauza hondik ez, osteguna da, eta hemengoa pastu eta gero seitiko gere martxa, bai. Zure martxa seituko duzu, eskerrik asko. Bai, zuri. Zer asmo daukezto gaurko, badakiu aizkoran aditu ez dela? Gaur, mentxe goiza pasatu horre, euraldi hona eta... Ondokoak esan dizo lan handik ez daukezola, orduan, bakarra aizkoa ikusitaia edo? Sarri ikusak du, erregirola ikusak du. Pero bazkaratu ingo du, kuadreian eta hoxe, gure plana, gaurkua. Egun ehar espero doz, orduan, ibiliko za aizkoa ibeide. Aber zeinek itxandon ongi, zeinek gaizki epaile bezala pixkoat. Epaile, behira, gustuko dugu eta, hori segioako dugu ez, hori du gure afizioa eta, bai. Earki. Zindangatik ere bai igual izanen dozo ez, jaketa goizen etorri izan ikustea. Bai, behitzeko, badut hola, beti azinatartin azile gara eta, orduan, behiratu bai, behiratzeko biti noske. Gaur honi ez du diru ematen. Ez, hori da. Asko aldatu da orduan esan dozona ez, baserri pixkoa atzen gelditu die edo ez tolako ematen diru esatezu. Bai, eta lanain eta ez badu diru ematen, berregaitzia lanain, eta orduan ez da, gaur da azintik ezin da bizi. Eutxi behar da, modu bat edo bestea ematea izo bizitzeko almen hoi. Hori da, segitu aletzeke, lehenko segitzia, baina zaila dago, asuntua zaila dago, bai.
Bueno, seituko gortan, oso ongi pasatu eune, eta aizkoan ikusiko zatu behigale bezala. Vale, pues, bueno. Venga, bai, ongi izan. Bueno, sakar batekin gaude azkenen, ze asmo daukezu gaurko, egun oso berezi izaten da, ze ohiture dauzkezu. Bai, saiatzen gara libre hartzen, goizi pixko erosketakin, hemen ezera ikastetxetako eta diru biltzen ari diren horieri pixko lagunduz. Guai trastuk utzi eta gero bertso saioa eta egurdin poteo pixkot eta hola. Egurdia da gure olatuaren kresta hor da egurdia, ja, iluna horreko ja itxaldera, bai. Orduan egun guztia prest daukezu, gaina badakigu bertako alauntzezola. Bai, egun berezia da herrin, niz naiz bereziki hola baserritarra, bueno. Ematen dio kolore pixkoa eta zindak eta giroari, eta, gustora pasatzeko asmoa. Ustea giro horrei eta oso ongi pasatuko zolakoan gaurko egunen. Venga, zekere berdin. Jo! Ikuste ularena izala, baina momentu bat hartuko zo bagukin hitzeiteko, Bueno, lala hundiek hartzen doa hauitek edo etxen zeiten duzue aurreko unetik? Bastante. Ja, esten gara egun batzu lehenotian garbitzen eta prestatzen eta bat eta bertze. Eta gaur goizin ja goizgoiki, berriz ere garbitu. Nio gozten zo, kamionin berriz jartzen diren mazala. Eta guain nola bat ere bizko txukundu eta badu lana. Geroz, segun zematek hartzen dituzun, gehiago hartzen dituzu lan gehiago, gutxiko hartzen dituzu gutxiko. Baina, bai. Erauten dut denbora. Baina nola, guztora egiten duen, pues... Hoxe da importantena ba guztua zeitzen. Hori, bertzela ez guen ninen segura, así que... Baina, egun polituat basatuta. Eta zenbat buru dauzkezu edo, ikusten ditun guzti zuenak? Bai, ekarri dut hemen zezena, gero behi hau aretxe txiki batekin. Haundi, behi? Bai. Eta gero bertze 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta nik uste horro dela bertza 7 izanen dire, denetara karritut, 7 eta zezena. Eta gero aretxe hau, eta gero bertze 2 gazte hor. Ameka denetara. Buru asko ja, Bai. Etxen gehiago dauzkezu edo etxeko guzik ekarri ditu? Ez txutenak karri baina itxin gutxi gelditu dire. Bai, itxin bertze 2 gaztik, zanen direla 4, eta 3 behi utzi dut itxin. Ja, kamionin ere ziten gehiago sartzen, eta... Kamiona digo bat erosi barko zu. Ja, badut okin nahiko lan, así que ez. Vale. Eta nada, a ber goizan nola joten den, eta... Ongi joanen da, seguro. Bai. Lehen reintzuten agustura egiten duguna, así que ez da. Eguldik aberra ontzen duen, eta... Momentu zaidala. Hola, portatzen den, eta... Hoixen. Bueno, zu bezalako jendengatik asko eskertzen dago aurre ematea, baina ikustego bai zailtasun asko dauzkela, eta baserriko bizimodu ere bai. Hori da. Ontaz bakarrik bizitzeko. Exacto. Ontaz bakarrik bizitzeko behartzuzu kriston pila. Gero lagundure, nik uste lagundu ino gehiago bertzaldera den, eta hor duen jako gauziak entzen dire, eta ezkenin hau gustura egiten den, afizioz egiten den gauzu bat, eta batzuk zanen dute izira afizioa, bertzik ralitara, eta guk honetara. Bai. Baina, bueno, ez, posible duen bitartin segituko dut, eta hola. Bueno, gusto egiten duzun bitarten denak mezido. Ja, gogua joaten ziulik nik uste utziko dugula, eta hori, Etzazo joanen. Baina, bitartin segituko. Bueno, espero du egune ongi seitzea, eta ere bai zerbait egitea. Pesta edo zerbait egin marko zola. Ez dakit, gaurko eguna ez da festa egiteko netzeko, okin zaten da, así que bazkal ondun ja kargatu, urdin, eta itxera, eta bai, así que... Bueno, honekin ja pesta nahiko bada. Hori, ja itxera lietzikin batin, ja konforme, arekin ja konforme. Así que... Bueno, egun hona pasazazola, eskerrik asko. Zuri eta berdin, bale? Venga. Aio. Bueno, zuek nondik heldu zatea? Eguno, beratikan heldu gara. Eta ohitura handia daukezu beratik lesakara etortzeko? Normalin urtero etortzen gara, bai, bueltatxka batera. Orduan, afizioa daukezu zindan ferire etortzeko edo egun berezia delako etortzen zatea? Egun berezia delakoz, badezpade. Eta zer gustatzen zaizu gehiena egun hontatik? Girua, jendiak usten duzula eta
Ba, hoi politia da oso. Giroaz aparte azindak bertsoak, herrikirolak, asko da, eta gainera atzotik ere bazen orduan ba. Haziendak eta postuak. Bai ez? Bai. Eta zerbait erosten dozo postutatik edo bertakoa. Bertako gauzak honuz bat ere, segun, usten duguna. Bai. Bueno, ba, oso ongi bezala etortzea, beratik belaxe daule sakara, baina oso ongi dago egitea. Ba, espero du oso nona pasatzea. Ni esker, Venga. arte. Beti zinen bezalaxen, orainara irribarrez, eta orain hemen nago geroz eta laiago nire mundu politxiki hontan. Bueno, ba, guain arte ikusi duen guzti herriko plazan dau, eta guain beste eremu bateagoaz, ikustea behorrak eta gainontzeko azindak. Oen bakarra hemen behiek zaudelako. Gustuko guain. Izar bati begiratu zuzarela desiatuz nirekin zaudela sentituz. Nabila maizetan, nire ondoan zaudela, eta ez nazian, falta sobratzen zaitut. Nabila maizetan, Bueno, Julen eta Uxoekin gaude, eta badakiu urtero bezala ekartzen dituzuela aziendak, ez? Kontatu pixko bat ze aziendak ekartzen dituzuen. Bai, batzugu bihorra, mendi bihorrak, gainen ibiltzeko bihorrak, eta gero behiak mendiene bai, eta ekartzen dugu denak. Eta zuk Uxoeke bai ekartzen dituela imaginatzen, ez? Bai, laundu diot goiz-goizutiken ja aiesten animalik etxetiken. Eta, bueno, hainbeste azin daukita lan handia suposatzen duen ikuste etxen, zerrek impulsatzea izo seitzea honekin? Azkenean gustatzen zigun gauza bat da, eta ilusio horrekin segitzen doan zinera. Bai ez? Lana da, baina bueno, azkenean gustatzen bali mazaizuko ez. Denak gauze bera Hoi esatez, bezala egiten. hoixe. Horre zitu hartzaio. Eta kontatu ba pixko bat ze erraza dien, ero erakutsiak eta hemen zautean? Niri behiak dietu dankak, Kantabriko raza autoktonua da, eta hemen barna ez ziren, eta niri hori gustatzen dizkiten, eta joan, kargatu, eta nakarren itun, eta hoixen. Jo, Gero bihorrak, bendi bihorrak, Bai, aragitakoak, eta hoixen, monturako bizaldi, eta bai. hola. Orduan lana hundie gaurko uneako, ez? Bueno, prestatzen pixko da, baina Bai. gustatzen zaigu, eta urte guzti honen Hoxe. esperon gaude, eta Horre zitu hartzaio. horre segitu hartzaio bai. Bueno, eta azindak ekartzen dituzu, baina saltzeko asmoakin ez, ez? Ez, erakusteko, gehien bat erakusteko. Saldu eta hori itxin egiten dugu. Hona, hori, egun polita betetzeko plaza, eta egun polita pasatu, eta erakusteko gehien bat. Orduan galdu da pixkoa tradizioa badakiu Lesakako feria oso importantea dela, aspalditik iten dela, talen beharrangatik itez dela, baina guain gehiago iten da igual erakusteatik edo seitzeko nola batxe tradizioa. Bai, guen gehien bat da hori, erakusteko bakotxak zer duen, eta saldu egiten da atzin, itxin. Bueno, alare esituko zuen afizioa eta ofizioa aurrea ematen, eta zu bezalakoakin, ba, inez zuen. Bueno, egiten dugu, saiatzen gara, bai. Eta gaurko egun ere bai lanaz aparte zerbait egin behar duzu edo, ze asmo daukez? Pues, zeitun gozaltzea joango ga. Eta gero ja, pues, buelta bat eman, postuk ikusi, pues, ja, eta gero bazkaria, eta gero ja jasotzen di animalik, eta ja, gero pues, parranda. Bai. Ba, bertsoak eta juergare inezu gaurkoan, osea, que dena kompleto eune. Perfecto, Ez? bai. Bueno, eskerrik asko eta seituko duzuela nolakoan. Eta eune oso ongi pasatu. Zuere, zuere. Venga. Aio. Lalen harrapatu du gozaltzea joan behartzun, baina emakume bakarrenetakoa denez, aipatu dozun bezala zerbait esan marko zoz, Bueno, hemen nago. Ez dakit, itxeko tradizioa segitzen dut. Ganaua beti gustatu zait. Eta, itxin egun berexia da. Urte guztien esperun egoten garena. Benpine gulika atertu digu. Bai. Eta hoxe. Eta emakume bezala ikustezo zu eta beste gutxi diela honei seitze jonak ez? Bai. Hemen, bai, ez dakit. Nik gustoko dut animalik. Eta mendia, eta ez dakit. Eta ekarri dituzo aziendak gaur kontan edo launtzea etorri za? Ez, bai, kartu 10 behi. Eta 3 behor. Beitu? Asko, ze? Bai, ongi. Ta Nahiko- lan asko suposatzen da horrek, ez? Bai, egilarran bai. Atzo bilu, geho hemen elkartzen gara dena antolatzeko eta montatzeko. Bai. Eta gaur goizin goiz muitu, dena bajatzeko onat. Bai. Konpensatzen dizue lan horrek, ez? Bai. Ta zuri, batez bai, ez? Bai, gustore egin dugu.
Ba, asko poztega, zu bezalako emakumeke bai segitzeko, ze egitan ez daudela. Vale, eskerrik asko nit. Venga, ba, ongi segi eune, venga. Eskerrik asko. Egoizeak naraman, berriz zuregana. Ikustet ju zaldi eta behor guztiok ekartzen dituzola. Ez daudenak ez, ni gutxi batzu bakarra. Bai, eta zer azadi edo zertan dauzkezo zuki gantzin? Nik monturako, bueno, niri konkretuki anglo-arabe errazakuk, eta monturako bi horrek dire. Eta saltzen dituzu edo gaur bakarra erakuste ekarri dituzu? Ez, erakusteko, gehien bat. Saltzeko momentu Lastime. nez. Bueno, dena eskainiz gero planteatzen alda, Bai, baina ez? momentu nez. Eta lan handie ekartzizo honek edo zenbat buru dauzkezu etxen? Ez, hiru bakarrik. Bueno, bi hor eta moxal bat. Así que, hobiz, bai, hiru horiek, bai. Hobiz, Bai, beitu. bai. Gazteaz da eta horrek esan nahi dugu handik ere gazteek iten zuela, ez? Hori da, bai, bai. Lanak ematen dute, ematen duna mino gehiago, edo hartzen duguna benpin. Bino, bueno, afizio hori dugu, eta hori da. Eta urten zer nola prestatzen za gaurko eguneako, egun berezia izaten da zuretzako erakusteko ebai edo? Ez, egia erran, bueno, nik kontzentut beti berdin estudioz berezi egiten gaurko egunengatik. Eguna libre hartu eta goizin goiz muitute ekarri honat bai, eta bertzerik handeuz ere espezialikan ez. Bueno. Eta garbitu eta hori pixko bat, prestatu. Lana pixkot bado, ez? Pixko bai. Bai. Baina bai, gustora. Ba, ikusteu oso politek diela, eta gero hitzein truken edo zerbait egin eu, zaldikin. Aberre gila de. Horitzapen asko dira, zerura begira. Eta orain hemen nago geroz eta laiago nire mundu politxiki hontan. Izar bati begiratu zuzarela desiatuz nirekin zaudela sentituz. Nabila metxetan, nire ondoan zaudela, eta esnazian, falta osoan zen zaitut. Nabila metxetan, nirekin hemen zaudela, eta esnazian, falta osoan zen zaitut. Zure irudia dago, zaruen izarrez, beti zinen bezalaxen. Ze kasualidadia. Kasualidade eharra. Zer moduz? Bueno, ongi, hasiera da nerea, lezakako ferire etorriga, behar den bezala, fundamentuz. Ta zu, zuri tokatzea. Ongi nire huelta hasi dut guantxe bertan, betitik gotxi indugu, geixio segituko dugu, eta nik egurdiko martxein barra dut, orduan hauniz luzatzeko esperantzi gabe. Bueno, aki beratik bertxota etorri zala, orduan kontatu pixkoa, toi. Bai, bueno, ez naiz gaur bertxotara etorri, gaur... Aitzea bakarra hori da, ikusle gaur bezala. aditzera, bai, bertze urtetan, bueno, izan dut hor Arranon, Lesakako herrikoan lana gaurko egunez, eta gaur libre nun, orduan pentsatu nun, bueno, goiza aprobetxatuko dut, egia da, lehendabiziko aldia dela feriatzen ari naizela edo, beti egun hau bizitu izan dut bertze perspektiba batetik, hori da. Ba, oso polite, oso polite. Eta zuek ze asmo duzu, Guk du asmoa etorriga lanea. Baina gure lana ikustez oso polite dela. Ikustea denai gustatzen zaioa, eta gero ja lanea eta etxea. Beti bezala, gaur ez du juerga hondik itxeko. Bueno, ez da etxera batzutan pasatzen da lanera etorri eta deskuitu eta... Eta hemen segitu, ez? Uste bino gehiago luzatzen dela. Nik eguna ez dute bizitu orain arte, baina egia da lanetik ateitzen nintzen nien Arranotik arratsa bizitzeko aukera eduki dutela eta horrela izaten da aukera. Ez dinuke galdu beharko. Ez. Bueno, pues lanin utziko zaituztet. Nike bai. Eskerrik asko. Venga, ongi segi. Berdin. Orainara irribarrez, eta orain hemen nago geroz eta laiago nire mundu
Gizon elegante batekin kruzatua, Juan Arraiozkoa, bakiula ardik dauzkela. Hala da edo ez da hala? Bai, ardi bauzke, bai, ez dut erremerko ez dutela. Zenbat ardi dauzkezu? Ba, egun bat buru. Eun? Oi asko da, Asko, sobera bazkatzeko. Eta zu bakarra egin dozola nahi edo zeinek launtzizu? Launtzen dute, bai. Bai. Andreak eta umeak eta... Familik. Familik, oixen. Eta zertan dauzkezu egun ardi, ziken dozu egun ardikin? Ba, distraitu bizko bat. Distraitu. Eskapatu bizitaz. Bertzek ez dakit iten, eta, pues, hola, txeti lekutu, eta, hola. Eta ez dituzto ardik saltzen, ez dozu esnea egiten edo? Oain ez du saltzen, saltzen nuen berrik itartio baina, azkeneko bi urteoten ez du saldu. Lasaiago hartu duzu. Bai, ja ez dut, ja zahartu nahi ez da posible gehiago matia. Bueno, launtze badaukezu, igual bai elkarren arten indezakezu. Bai, pues bueno, igual ni zer deket, moldatut igual astean gara berriz, baina, bueno, pixka zailak usten dut. Bueno. Alare zitzezu egun ardi eukitzen, ja, aztu zaita den. Bueno, pues bildotza saltzen dut eta ero gaztarte bertzegin, pues nada. Eta lan handiek hartzeizo edo mendin eukitzen dituzola pentsatzen? Mendien atxikitzen dut duden eta gero bez neguen soretan. Eta egun ardikin zeinek egiten doi? Ez eukiko duzu hartzaien bat, txakurre edo zerbait? Txakurre bai. Txakurre hona dauket bai. Bai ez? Ba, beharri, bersegiz. Hoi daukezo launa handia. Bersegiz, bai, launik goena txakurre dauk. Bez, esaten du bezala. Bale. Eta gaur etxen utzi dituzo orduan ardik? Bueno, goizan nintu lanak eta pues oain torri naiz, eta hemen buelta eskaman, eta sarri bueltan gamerda berri zagata, ez da bueltik hemen. Laun handi horrekin orduan ezin dozu gaurko giroaz asko aprobetxatu? Ez, bueno, aprobetxatu du, de tamainoan, eta pues, konten, ez, lola xenta. Azindakin, nahikoa. Bai, disfrutatzen dutan, eta, pues, nada. Venga, espero du gaurko une osongi pasatzea. Bale, eskarrik asko, eta... Ongi izan. Bale, nahi zuen arte, bai. Bueno, Lesakako alkatekin gaude eta berak beti bezala pixko bat esanen diu nola damakien antolatze hoi ferina eta gehiago profesionalizatzen aurkitu duen informazio guztie. Bai, bueno, hasten gara denbora bat lehenago, batez ere mendi zinegotziek hartzen dute abeltzainekin eta egoteko ardura, eta bueno, beraien abeltzainek berakin egiten txuzte bilkura batzuk aurretik, antolatzen dute, lehen urtean zerrateri den hobe, zerrateri den okerrago, aldaketa batzuk egin, eta bueno, pixko eta auzolanean erranen dugu montatzen dela gaurko eguna. Eta gero, postuak artisagoak eta hori ja urterokoak izaten dire, aldaketa txiki batzu, baina gutxi gora bera urteroko kontu berdinak. Eta urtetik urtea, aurrek urtetik honea edo zerbait aldatu da edo aldaketa horiek nolakoak izan die zergatik? Bueno, nik uste aldaketarik igual nabarmenena edo fisikoki ikusten delako izan duzen azinda honatek hartzea, bertze plazatik aldentzea. Gehien bat, ikusteko eta plazak badu bere xarma irudi hori, baina egia da gero ikusteko azinda eta erresagoa dela hemen. Eta, pixkot argazki hori ere errespetatzeatik edo behiak bai utzi direla plaza inguruan. Hori aldaketatako bat, gero antolatzen dugu sektoreka ere pixko bat postuena, artisagoak eta egoten dire elkarrekin, janari postuak eta elkarrekin, eta hola pixkot izaten dira aldaketa batzuk, nik uste jendeak eskertzen dula eta kale antolamendurako ere laguntzen gaitu pixko bat. Aldaketak ongetortzen die. Eta auzolanai esan diozu, auzolanai behidetuz, baserritarran papera zein da, nola antolatzen da zeinek ekarri, zer ekarri? Bueno, hor 2019an gehien bat, horri izan duzen Zubiria herriko bat jazen duzena, baina berak hartu zituen, elkartu zituen abeltzain guztiak, hor komunitatea intzun pixko bat, ariketa potente bat, eta beraiekin elkarrizketatu, denak bildu, eta gehien bat, bezperan montatzen dire jakortxerak, antolatzen dugun hor jarriko den non, beraien iritziare bizkot kontutan hartzen da, alden neurrian, eta bizkot programatzen da, erranen dugu eguna eta beraiekin bai. Proiektu handi da eta lana handi ekartzen du. Baina ere bai hitzein dezakeu tradizioi nola galtzen den, badakiu 15. mendetik dagoela feria hau, baina guain ja ez da behar hortan zentratzen du salerosketa hoitan. Hoi da, bai, feriak
15. mendean eginen ziren bere, eginen zen maizago, gero badakit historikoak ere aste osoko feria egin zirela, hilabetero egiten zela, egondu dire epoka ezberdinak gaur egunen urten behin egiteko, egia erran abeltzainak, gehienak ere ez dire honetara dedikatzen, bigarren erranen dugu ogibide edo afizio edo izaten dutela, eta horrek ekartzen dituen zailtasunak ez, gero ez dut aipatuko zegoeratan dagoen lehenengo sektorea, hori denak badakigulako, eta egia da golako egunetan dela beraientzat protagonismo ematia, bai, eta nik uste dela balorean jartzea ere eta ikusten da, ez, pixkot egiten den lana, beharrezkoak direla, eta eskertzen da olako egun bat. Hoxe, hoi da importantena, azkenen indien, hemen ingurun iten dien feri guzi oitatik, baina ebai, Doneste ben esateziun batek ez gelditzea kulture hortan baizik eta eustea egitan, den horrei, ez? Hoi da, bai, egia da ez dela zerbait kulturala edo folklorikoa izan behar, gero denak jan nahi izaten dugu, eta abeltzaineteko izlei esker izaten dugu eguneroko janaria, orduan saiatu behar gara, bai, administrazio publikoetatik eta nolabait ez da erresa, baina alden neurri hortan bultzatzea, eta pixkot errelebo generazionalari ere indarra ematia, bai. Gazte batzuk badaude, eta orduan oikin espero du aurrea seitzea. Hoi da, bai, pixkot aber animatzen diren, egia da aipatu dugun bezala ez dela erresa, gaur den egunean orokorrean ekintzailetza erranen nuke ez dela batera erresa, baina eta lehenengo sektorean administratiboki ere komplikatua izaten da batzutan, bino, bai, herrian profesionalki jarri diren 3 gaztagile daude gaur den egunean, azken 4 urtetan edo hasi direnak, eta solakoak argi pixkot ematen dute, eta ja beraien arrimoan gehiago animatzen diren. Importantena hoi da, seitzea, kontzientzia hartzea, aurrea eta indarrakin esan duzun bezala, seitzea honekin. Bai, hori da, aber zetorrik. Eta guk glauntzea, gehien bat. Hoi da, bai, guk ere badugu lan bat, eta bertan konsumitu, bertako ekoiztu, eta hortan ere badugu ardura bat denak. Denan ardure da badakun bezala. Hautziko zatu ja eune ospatzen. Mi esker, eta nahi duzen arte. Aio. Zuek nondik heldu zatea? Beratik denak. Eta zergatik etorri izatea? Ikastola. Launtzeko pixkoat ikastola? Jartzeko postuaz. Postuaz, ze intentzioekin, zertako nahi duzu diru atea? Ez, irakaslik erraten te diru hartzeko. Gero irterak eta egiteko autobusa pagatzeko eta. Orduan ez da bakarra irakaslek esaten duena eta intaia, ez? Ez da hir, baita. Aber, ikusi dezakegu zer daukezuen? Gauza hondik dauzkezu, zeinek prestatu ditu gauzeok zuek? Denak denantzat. Eta zuek DBH bat tarikoak zatea? Ez, DBH bat. Oso lan handi induzu hau dela prestatzeko, Bai. Eta zindan feritatik gehiena zer gustatzen zaizue hau? San Fermina. Azindako feritatik. Ez da hir, nahi joaten. Ez dituzu ikusten azindak? Ikusi behar die, Kamistak. Bakoitzu berera, ez? Espero du seitzea eta asko irabaztea diru honekin. Venga, eta ebai azindatatik pasatzea ikustea postu. Importantena dela hori. Eskerrik asko. Aio. Ja herri kiroletan gaude emakume batekin, zer nola eta hasi zinen? Oindala urtiak hasi ginen, lehenengotik trontzan. Gero sokatira munduan da ere bai, eta azkenian, más o menos danian. Eta zerrek emantzizun horitia, guain ikusteu gero ezta emakume gehiago daudela ebai sartuk, nola aldatu da hori? Eskertzen da, porque leku askotatik gaur bezala emakumeak eskatzen dira, ez? Eta gure presentzia dakau, lantxo ere bastante importantia ditzen deu. Eta eskertzen da gauza bada, gero eta jende gehiago, berrixak, beste arlo askotatik etorri dian neskak daude, eta... Disfrutatzen dozolako honekin, ez? Asko. Gainetik aparte de kontrinkantiak esango deu lagunak dira, bete aspalditik plazetan ereakin urtietan gabiz, eta lagunekin olako plazak partekatzea oso politxa da.
Ba, oso polite da bai zuek seitzea eta bai ikustean nola aldatzen den, bai. Bai, azkenian hasi ginenetik anunak salto importante bat indeu, bai mosteko eran eta bai kantidadian, azkenian lan haundixak itzen ditugu eta horri eutzi eta aurrera. Eutsi eta aurrea, goen ikusiko zaitu denak erkitxalotuko zaitu, eta berzer moduzu baten den gaurkoa. Eskerrik asko. Venga, zuri. Venga, merci. Bueno, esaten den bezala, herri kirolak non patxian, ez? Bueno, bihar bada leku guztietan ez, baina honitzetan bai, eta aspaldik urtetan. Bai. Eta aspaldiko urtetan noiztik esan dezakezu? Bueno, pues 52 bat urte herri kirol dut. Jaio zinenetik igual, ez? Ez, batxoko isio. Bueno, pare bat besteik. Bai, pare bat, horiek ez dakit zenbatekin biderkatuz, baina, bueno. Ezin da dena, ezin da esan. Ezin da. Bueno, gaurko unontan zerta etorri izatea. Zu zerta etorri iza bereziki? Ni, bereziki, bueno, lehenbiziko hemengo generua ekarri lagunekin eta gauza, eta organizatu hau dena jarri filan bakoitza belekutan, eta gero neuk ere alturian, hortxen 3 metro terdian, kortetxo bat ematen. Antxen ikustuzu poste bat, eta posti hartan albadut intentatuko berriz ere, hainbeste urtetan intentatutan bazalaxen. Zailen azuki marroz, ordu? Bueno, zailen ez dakit, ez da, hori duzu pixkot onako, ez dakit, trapezista do, onako... Arki geixo behar da. Alturien ibiltzeko hori, koraje pixko bat. Bai. Orduan ja, biderkatu dituazten urtek igual joan ta dena iten di hortara itzeko. Ez, beretazko pixko behar da, jaio behar da pixko tortako, jaio. Berezkoa. Berezkoa, eta gero segi egiten. Eta zuk guztoz seitzen dozu egiten hainbeste urtez esaten dozu. Bai, pentsatzu bai, beste naz ezkinen hainbeste urtez biliko, hau uretzeko ez dakit da osasun parte bat. Hau delako medioz behar da, hainbeste urtean seitzen dugu eta osasuntxu gauzi. Kirola, denendako rango nuke, alduenak eitia. Kasu ineu. Eta gustora egin gainera. Zuk iten dozun bezala. Gustora, pozik, gogoz. Hoizen da bera. Eta ez ezan, egun batzu zaten dira, iluntxiuk, torpexiuk, baina ez ezan egun horien kejarikat. Horik egon horre zaten jo, eta bertze etortzen da bertzere gurolde obia noretzen du, erauntzen dotik obia, eta pasaiten dionako egun txar bat obi, eta bertzere lekua hartzen duzu, eta pozik zaitzen duzu. Orduan esatezo beti hobea etorriko dela, ez? Eta gauze txarra jeziteko kaso, etorriko dela gauzeo. Hoizen, albizin gutxi, eta izan pixko bat, buruan sendotasun pixko bat, bueno, bertzere etorriko nuk lekura eta bertz ere saiatuko nuk eta egingo hit. Ze anima daukezton, Patxi? Saiatuko gadenak zu ezain animatuko eukitzen eta esaten dituzun gauze guztiri seitzen. Bueno, nik espero hola nitzela eta zuek ere hola izatia eta ikusten du bazala jendia hurbildu ere zerbatengatik, animo dulako, adin guztitako da, eta hoi positiboa, aiz positiboa da. Positiboa da. Aiz pozgarria. Bueno, espero du urte luzetze bai seitzea plaza hau betetzen eta lesakakoa, bai? Bai, nik uste oainikan ez dugu oainikan libreta itxita, oainikan zabaltzabali dago, eta oainik badago urri saile bat muitzeko eta nahi dutu gilena muitu. Muituko duzu, seguro nauzu muituko duzola dena. Eta ingurua hurbiltzen den jendieken nahi duenak irolein, nola ez dakila hasi, hortzako hemen gauzi informazioa eta laguntza eta ekarrazteko jende gaztia gexio plazara, hola, aida etortzen, egon du behar da okerro, momentuan badago, behar da ondu, behar da pixko bat bideratu. Zu hortako ez daude bideratzeko egun. Bueno, anita beste batzu, baina bai. Bueno, aberreun ez zertan dienez. Bale, nik uste egun politxe izango da, egulden lagundu gut eta ongi pasako gula. Hoxe. Seguro nauzuk ongi pasatuko duzula binitik. Nik aiz ongi eta beste ere pasadazi gustura gotian. Hoxe, zuk ongi eta ikusleku haindik igual hobeki. Bueno, ala espero. Ala espero du. Venga, ongi zeitu. Igualmente, venga, aio. Bueno, txingatan aditu edan batekin gaude, gaur zein bardozo? Zer asmo daukezu itoko plazan gaur? Gau aizkora dizu. Ez da nirea, baina saiatuko naiz, ongi egin, eta inga. Eta zertan hasi zinen aizkoan? Zerrek emantzizun hortan hastea? Bueno, orain txinga utzi nizu, orduan orain aizkora. Herrikerola segitzeko. Asko gustatzen zaizkizu herrikerola. Bai, aizkora bai, herrikerola bai, baina asko txinga. Bueno, txingakin bai seitzezu. Ez, orain aizkora eta kitxo. Txinga ja bere lekua, gazte eta nik ja nire garaia ja ez da, txingaki. Bueno, guain garai berri bat hasiko dozo aizkoakin. Bai. Eta ongi joanen da. Ongi ez da, zai aizkora da, azertu, goi.
Eta ez da zo bakarrik indarra, ez, azeto, dena, eta gauza asko. Bueno, nik oso fuerte ikuste zatiote, osake, seguro nau gaur erkinen doztola izkoa. Kampu bai, baina, bueno, horrela da. Bai. Gustatzen zait eta... Ba, gustuko badozo, seguro onginen doztola. Ta gure arkitxalotuko zaitu, dena bezala. Bai, eskerrik asko. Venga, bai, arki pasatu une, Bai, eskerrik asko. Venga. Uxue Ansotegi, Xanta Sousa, Estaifi Etxebeste, Eizmendi, Arri Eltzatzailea, Oier Larretxea, Herri Kiroletarare aietu dela ikusteko. Ibin kontra txanda librean, 4 enbor. 1, 2, 3. Posto zuen bezala, lehendabiziko horreliko lanetera pasatu dira. Egur, zikitik hasi dira, errotzen badera. Bigarren egorrera pasatu dugu nire bikoteak, iaia parezu, barian ez errate erren. Bizkibariak ere hemen plaza laitzen, beti bazala gaur eguraldian lagundugula zoragarri eta arropa saltzeko zerak kostuak eta jateko kostuak eta gaur inoiz baino karrako. Eta urtean zehar feriak, Bortzarreko feriak. Orain urteko merkatuen hori galdua dago, baina oraindik ohitura eder horrek jarraitzen du. Urtean behin feria ospatzeko. Vale.
Orain arte. Botatzen du, aurretik. Hantxe txanta bogatzen. Biek batera, golpe bate diferentzia. Venga! Eman eta man. Barruak ustu arte. Ea nor sartzen den barruko lanetan lehendabiziko. Ikusgarri dago, beti bazala, Lesakako plaza ederra hau. Herri kirolarei begira. Kanta hasi da barruko lanetan eta nerea zalekotan oraintxen Maika baita ere. Venga, oraintxe dago, aber apostuan horren alde diren. Bueno, barruan bilek hortzen, pare. Maika, Xanta, Maika, Xanta, eta usuek irabazi dute, txalo beroa. Eta Maika erazken golpetan oraintzen, Maika eta nereak. Segundu gutire baitan, joan da, zera. Orain bier. 1, 2, 3. Opa, Estefi. 1,
deskansoa hartu eta 120 kilo garai batean Garai batean gizonezkoak 100 kilo sartzen zituenean ja ikaragarria zela iruditzen zitzaigun, hala izaten zen eta ikuste duzue, orain emakumeak 120 kilokin ausartu eta nola gainera. Hirugarrena, garrian buelta hartzen, kosta egiten da, bizkarrera, 2 golpe, bat, 2 eta 3, venga, txaloak, opa Estefi. Aparte, badu zerikusi handia, eta uste dut Estefi hor Gipuzkoaldean, ari dela. Golpe bat, 2 golpe eta haupa, laugarrena. Minuto bat eta 35 segundoan egin ditu. Joki nahiz mendik. 3 errandakoan, hasi, Joki. Bat, 2, 3. Ikuste duzu, Gerria buelta eman, bat, 2, eta bat, altxaldi bat eman dio. Horrek ematen du kanpotik begiratu eta erresi izan behar duela, baina hori gotzeko gainera padro zarra hauek zailak eta gogorra die, lana neketsua eta iepa buelta ematen kosta egiten dela. 2 jasoaldi. Bai, 4 jasoaldi egin beharko ditu. Baina honetan. Bai, 3 jasoaldian. 3. Hemen ere ondua laguntzaile, Suarri, Beratarra, kirolari gaztea, bera ere aizkorian hasita, heldur urteak gurekin dugu. Venga, 4. jasoaldia. Eman dio minutu bat eta 37 segundotan. Ja, 2 segundoren goti bilia. Hainbat espezialitatean aritu bat aritzen dena eta gaurkoan bertze behin ere altueran egingo du moztea, horren zera bat da, errepika bat eta lehendabiziko eskailerak egin behar ditu eta gero aizkorian hasi. Beraz, Patxi, nik 3 errandakoan, bat, 2, 3. Lehendabiziko oiek, lekuak, apoio leku horiek egiteko hor sartu hor ditu ikuste duzu, zer horiek. Polo horiek, eskailera bazala egiteko eta pixkana gora joan, gero mozteko. Bigarren eskailera egiteko prestatzen Patxi. Bueno, orain bigarren eskailerara igotzen. Ikuste duzu gizon.
Alde bateko lanak ia entzinuta. Gari gara lehen pixoan jakiteko jendeak ere, zenbat aukera dauden herri kiroletan espezializatuak daude batez ere zekan, luzaroan, txapelketak irabazi dituzten mundu mailakoak eta aurten ere gorenean ibili dire. Txorionak, Lesaka herriari, Lesaka kirolariei. Garra batzi! Lana eta ikasi behar du noli barren eta ireburua pixkoaz sendotu eta goizen bideoetan gabiltzik, guk bidea intzitzako, guainik zeu zer. Laguntzen dute zeren horretan, zeren guk azkenian guk jaso duguna, gure kultura, gure folklorea, hizkuntza eta nola ez, herri kirolak ere eta, ikusten garan ondoko urteetan ere. Baldia egiten, zer eginda, sasoi horretan apur bat antzinetik, Jon eta Oier, gero buelta mamar dute bertzaldera eta bertzaldean zelan aurkituko den ere ezin jakin. Batzutan ustez antzinean izan gero atzetikan gertatzen da eta. Bueno, gure aldetik hauxe da dena, guendik eunek seitu bardo, ondotik bertxolarik heldu die, azkarie, pilota partiduk eta pestak aurrera zituko do, bueno, guk hementxe bukatuko. Espero du berriz ikustea. Saio hau Lesakako udalak babesten du.